Lako institutoko lehenengo agatxi ikaslean gara eta gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Gure proposamena tranbiaren ordutegi gauez luzatzea da. Ikusi dugu Ibaiondoko auzora ez dela gautzoria gauetan iristen. Asteburuetan hiriko erdialdetik ateratzen bagara gero etxera bueltatzeko dugun aukeran artean baita da gautzoria hartzea eta jaistea gure etxetik gertuen dagoen geltokia eta askori tokatzen zaigu 15 minutuko ibi laldia etxera ailegatzeko. Beste aukerako inoiz bultatzea edo taxi bat hartzea dira eta azkena gutxienez 10 euro kostatzen du. Eta eskatzen duguna indartzeko sinadura bilketa bat egin dugu institutotik eta galdetegi bat baita jendearen iritzia jakiteko. Tranbia asteburuko gauetan ez hartzearen ingurua, jendearen iritzia ezagutu arazteko kartel batzuetan jarri ditugu, estadistikoki batu ditugu erantzunak.